Auzo honetan, prozesu honetan, baita ere, hasieratik aipatu genuen gauza bat da, herritarrek, herri ikuspegia eukizaten. Ez hainbeste jaso bakoitzaren arazoa puntualak, hori, azken batean beste prozesu bat darama, edo herritarra eskaerak udalera egitea, bai ikuspe errekor bat. Eta, valorazio oso ona da, esfortzu handia egin dute, handendarek egin dute, ikuspegi horretatik proposamenak egiteko, eta baita ere, prozesu osoan hartzeko. Ulertzen dugu berria dela, guk ere ikasten egia prozesu honetan nola eraman behar da, bideratu behar da, eta baita ere parte hartze hori nola bukatu gero eguneroko kudeaketan. Guk oso kusi gaude, eta espero dute horretarek duten ere esperientzia ona izatea, eta baita ere esan dugu ez dela bukatzen den prozesu bat, aste artean. Mugimendua dauka prozesu bat dela, bata bestearekin elikatzen dela, urrengoari elikatuko dio, eta horrela, azken batean da funtzionatzeko eta gobernatzeko modu bat esarren eguna ez da. Ditu datu batzu, alde batetik parte hartze kopuroen inguruan, zenbat herritarrek hartu duten parte, eta gero zenbat proposamen egin diren, eta nola antolatu diren proposamen horiek, bai. Orduan, lehen da bizi, parte hartze mailari dagokionean, anak esan duen bezala egin ditu bi erronda, 6 auzo ezberdinetan, hortaz auzo bakoitzean bi saio izan dira. Bata abenduan egin genuena, bigarrena urtarrilean. Lehenengo saio horretan guztira, 76 pertsonek hartu zuten parte, horien artean 76 emakumezkoak eta 110 gizonezkoak. Eta bigarren txandan, bigarren saioan guztira 156 pertsonek hartu dute parte, eta horietatik 79 emakumezkoak eta 77 gizonezkoak. Esatea, pertsona gehiena errepikatu dutela saio batetik bestera, baina guztira 200 pertsona baino gehiago hartu dutela parte prozesu honetan, eta bataz beste auzo bakoitzean 30 pertsona inguru. Guretzako oso datu positiboa da, bataz beste auzo bakoitzean 30 pertsona egotea, eta gainera badago beste datu bat ere azpimarratzekoa dena gizon eta emakumezkoen arteko oreka. Normalean kasu hauetan ez da ematen, horren besteko orekarik, gizonezkoak izate dira, edo orain arte dintzat izan dira, kausa publikora edo gehien hurbiltzen direnak, eta horregatik nik uste datu nahiko polita dela eta kontutan hartzekoa. Hutsune bezala, adintartean ez dela horren besteko horrekarik egon, eta gazteen presentzia eskasa izan dela, hutsune bat egon dela, eta perfila izan dela pertsona nagusiagoak, bat ere datu zehatzik izan gabe, baina 50 urte inguruko pertsona, edo hortik gora. Eta gero beste datu, parte hartze mailari dagokion beste datua, normalean nolakoa, eta gu aztik errezala lan honetan, lan hau berri desberdinetan garatzen ibili gara, eta normalean lehenengotik bigarrenera egoten da jaitsiera nabarmena, inkluso parte hartzea dira jaistea normala izaten da, baina kasu honetan mantendu egin da apurtxo bat jaitsi da, baina nahiko oso mantendu da, eta hori ere positiboa eta aipatzekoa da. Guztira dituen da 80 proposamen egon dira, asko dira, eta guretzako hori da adierazlea da prozesua aberasgarria eta aberatsa izan delaren adierazle. Eta gero proposamen guzti hauen nola banatu dira, egin genuelako 7 arlo desberdinetan, banatu proposamenak, hirigintza, zerbitzuak, ekonomia, kultura, partaidetza eta komunikazioa, euskara eta kirola. Orduan, proposamen gehiena bideratu dira hirigintza eta zerbitzutan, maila batean, nabarmen proposamenen neuko
ia 62 arloetan zentratu dira. Bigarren maila batean ekonomia eta kultura, egon dira proposamenak, eta azkenik maila palago batean partaidetza, komunikazioa, euskara eta kiroletan. Arlo horietan ditugu proposamen gutxien. Eta hauek izan dira, lehenengo saioko proposamen orokorrak, eta bigarren saioan egin dugun herritarrekin batera egin dugun ariketa izan da oso bakoitzeko lehentasunak zehaztu. Eta lehentasun horiek guztira 39 proposamen dira, edo 39 lehentasun, eta horietatik 16 orokorrak, auzo batean baino gehiagotan errepikatzen direla, arazo komunak, auzo gehienetan edo kasu batzuetan guztietan errepikatzen direna, izan iluminazioaren kontua adibidez, edo batzar gehiago, auzoetan batzar gehiago egitearen eskaera, badira batzuk auzo gehienetan errepikatzen dira. Orduan, 29 horietatik batzuk dira orokorrak, 16 eta gainontzeko 23 espezifikoak auzo bakoitzeko errealitatea dira. Aipamen egiten diote. Beraz, asteartean 26an emango diren konpromisoak badira bi arlo, bate orokorrak, eta horre erantzun emango dugu batzuk, bai egia da ja guk prozesu hau, parte-hartze prozesu hau hasi baino lehen ja martxan dutela, beraz batzuk erantzun emango dugu daude, beste batzuk ez ditugu, kontutan hartuko digula eta epeak saiatuko epeak ere, ez bakarrik ematen baizik epe horiek mantentzen, eta baita ere aipatu behar da jendeak edo herritarrek ez dutela gauza handirik eskatu, oso kontziente dira egoera ekonomikoa, lehenengo egoera ekonomikoa ez dela, denoi gustatuko ditzaigu ez da gizter egitea, kontziente dira, beraz, eta gero bestaletik askotan pentsa dezakegu herritarrek nahi dutela ez da gizter egina edo ez da gizter proiektu handiak baitare, baina lehentasunak ez dituzte horretan jartzen. Baitare, egiten badezu, segurazki baietz, baina lehentasunak zeintzu dire galdetuz gero, azaldu dira, esatearen adibidez, liburutegia, baina beharra dago, eta gaina eskaera zarra da, liburutegia.